Venga, bagoazen. Opa. Hartuta. Hau falta zitzaidan nahi. Arrozio markezkoa. Bueno, arratsaldeon, guztio. A ber, pixkat animo jengola daude. Ondo pasatzen Bai, horixe, horrela bai. Horrela bai. Karo. Arrastion markezkoa, honetorri izareten guztioi. Arrastion baita ere etxean zaudenok goxo, zuek bai jakin, zuek bai. Hemen gaude, euren bukaera topan. Hori da, iritsi da. Zeren hasierak daukan guztiak, bukaera omen du ere. Eta hemen gaude, urte borobiloni bukaera ematera. Horrelaxe da, eta ze plazerra zuek ikustea, eta baita ere, pentsatzea baita ere, etxetikan ere, UEUko komunitateko kide batzuk ere hortxe daudela, ezta? Baina, ze edukazio gutxi daukagun, Koldo? Ze dinozu? Ez gara aurkeztu, eta hori gizalegiak hori esaten du, ezta? Lehen bizi aurkeztu egin behar da. Garela, eta hementxe dago, Koldotxu esan behar, baina Koldo Garzia da, bera ikertzailea da, UEU-kidea da, eta talde eragileko edo UEUko zuzendaritzako kidea. Eta ez hori bakarrik, urteurrenaren ardura izan duena. Ez da lan makala izan duzuna urte honetan, Baina ondo pasa dugu. Hori da. Eta ni pixkat urdurin dago, ze honek ematen du, beti urtarrilean gainera, iaz ere esan genuen, ez da? Pixkat, kanpaika den ekitaldia, edo horrelako bat, ez da? Bai, Idoia Torre Garai UEUko komunikazio. Bai, aztu zain nire buruari aurkezea, baina, bueno. Aurkezten zaitut, eta baita gure burua aurkeztuko diegu ETB-ri, datorren urtean, kanpaiak emoteko. Hori da, prest gaude. Urte bukaren gauden bezala, aurten egin ditugun gauza batzuei, txinpartak aterako ditugu, eta horietako batzuk hemen barruan ekarri ditut. Bai, hori da, eta, hemendikan, hainbat gonbidatu pasako dira, sofa honetatik, eta nik uste dut hasi baino leheno, guk eroso egon behar dugu, ez da? Zente hemen ez gara, eseri egingo gara, ez da? Venga, ondo pasatzera gaude. Hori da, gu nahi dugu bezala, ni oso ondo, noen gainera dauzka hor, gurpila dauzka atzera aurrera ibiltzeko, primera, nik gustora, ez da? Bueno, baina, hasi baino, jendea deika hasi baino lehen. Bai. Nik uste dut gogorazi behar dugula urte hurrena honek ze helburu jarri genizkion. Hau da, ze batzutan hasiera dauka bukaera, baino urte hurrena dauzka bere helburuak. Eta zeintzu jarri genizkion, hori ere gogoratzea garrantzitsua da. Bai, nik uste dut, lehenkoa guztiak dakigula eta dala ospatzea. Bueno, hori egin dugu, hori. Ze askotan ze gertatzen da, urte hurrena eta dana hola, eta gainera unibertsitate eta akademian, ez da, asko, nola esaten da, oso, nola esan gorke, seriotik, oso solemnetik, eta, badakizu ez garela horrelakoak. Eta guk esan gu ospatzera gatoz, eta hori ere egin dugu, ezta? Baina bigarrengo helburua zeintzen? Bait ere jarri genuen helburu gisa, egitura eta komunitatearen atxikimendua indartzea. Hori da, gure egitura, bazkidek osatzen dute UEU, eta ez bakarrik bazkidek, gure inguruan dauden komunitate oso bat, milaka pertsonek osatzen dutena, ezta? Eta gure helburua zen, horiek ere pixka bat gure proiektura gehiago gerturatzea. Eta nik uste dut, okerrez banago, urteurren honetan zuzenean parte hartu duten kideak 1000 edo izan direla. Badira batzuk, badira zuzenean parte hartu dutenak ekitaldi edo zea batean. Bada zerbait. Eta hirugarrengo helburua zein da? Izan da, UEUren erreferentzialtasuna eta aitortza handitzea. Bueno, hori ez da lan makala, hori helburu latza zen. Eta uste duzu lortu ditugula? A ber, Idoia. Komunitate honekin, lantalde honekin, bazkide hauekin, nola ez dugu lortu ba? Por supuesto lortu dugula. Zalantzarik gabe. Hori horrela da. Portatu egin ditugu. Eta gainera, goza bat esango dizut, Nik oso pozik nago. Oso. Nik valorazio oso positiboa egiten dut. Batzorrak eta valorazioak positiboak. Bai. Baina baita ere pizkatzuat neke bukatu egin dugu. Nik uste denak leher bukaetetu dugula. Eta eskertuko dugula normaltasunera itzultza. Bueno, UEUren normaltasun horretara. Hori da, bai. Nik uste dut, hau ikusita, txalo bero bat merezi dugula gu guztiok. Nik uste dut baiet, Bai, zuentzako txalo handi bat, hau egindako lan guztiagatik, bai. Eta UEUkide garrantzitsu batek esan zuen, UEUn daude urte zailak eta urte divertigarriak. Bien kombinazioa, zailak eta divertigarriak. Eta nik uste dut urte hurrenarena alaxe izan dela. Bai, sartu lasai, konfiantzan. Pasa, eseri. Hori da. Bueno. Arpegi. Aspaldi ikusitako. Mari Carmen Benika, noski, ure idazkari nagusi izan dako ere etorri da, beraz, ze poza, ez da? Eta esan dugu, ez da, ekimen pila bat egin ditugula, eta horren errudun, edo pixkat motore, edo bihotza, batzorde bat izan da. Batzorde bat, UEUkidek osatu dutena, dagoeneko 2021 garren
urtean lanean hor hasi zena, ezta? Txiri, zaba, gure estiloan, ezta? Hortxe isilean, baino etengabe, eta batzorde horren errua izan da hainbat eta hainbat gauza egitearena, urten, ezta? Eta, bueno, guztiak ezin izan dute etorri, baino batzorde horretako kide bat badugu hemen, eta bere izango da gure lehen gonbidatua. Eta bera da, Nacho Urkijo etorri honea, bai horixe, Nacho, ezin horrela. Etorri sofara. Ezin horrela. Naizu mesela, nebezuk Zure etzen zaude. Ia. Nacho, DBH-ko irakaslea da, eta eukide veteranoa. Veteranoa. Ez? Bai. Veteranoa. Veterano, bai. Ondo, hemen ondo zaude? Ondo? Eroso jarri duzara? Nire gertu, primeran gaude. Ondo. Ze moduko esperientzia izan da batzordean parte hartzea? Oso edarra. Neuk egia esan, uste dut izan izela batzordeko alferrena. Ondo. Ez degi hori. Nire lana izan da, iradokizunak botatzea, ideiak botatzea, eta beste batzuk egite zutela. Baina horretarako... Lan erosoa. Bai, gainera, ze esperientzia izan da pertsonalki zure, hau da, gustora egon zara, nola sentitu zara? Bai, a ber, nik banago ueurekin lotuta, ez dakizen bat urte. 82an izan zen. Veteranokik, bai. Joan nintzenean. Baina, karo, gero denborarekin, hainbeste urtetan, bai kide, baina horra aztuta, eta benetan ilusio egin zidan, hori abizatu zidatenean, honetan parte hartzeko, eta posposik, benetan. Ze ondo. Bastakit. Ongi pasatzen dugu baita ere, ez da? Bai. Ondo pasatzen dugu, baina, orain kaldera mardula, zaila, 40 urte ostean, zeus uste duzu, ze erronka ditu orain ueuk aurretik. Zer ze? Erronka. Erronka aurretik? Bai. Jode, neuke uste dut, ben komentatu nolarako zera batean, ikerkuntza daukagula horre ikusteko. Oraindik ez dugu lortu Euskal Unibertsitatea. Mitxelena zioen bezala, oraindik ofiziala bada Euskal Herriko Unibertsitatea. Eta Euskal Unibertsitate ofiziala hori publiko den hori, oraindik ez dugu lortu, eta erronka hori hortze dago. Baina nik uste dut, bultzatu behar dugula ikerkuntza, gure ikertzaileak, gure zera, manta larrosatan sartu behar ditugu eta ondo zein du, eta nik uste dut hortik badaukagula etorkizun polita. Oso ondo. Oso ondo, Nacho, apuntatuta, eta batzorde horretan ere apuntatuko zara orduan, ez da? Jende bietzen galita batzorde bako, Jubilatzer nago, Bueno, horregatik. Maduriterrak. Bueno, mila esker, eta Natxok pixka bat gorpuzten du, ueukide guztien borondatez eskaintzen duten guztia, beraien denbora, beraien ideiak, beraien dena, eta nik usten dut, txalo bero bat merezi dula bai Natxok, bai batzordeak, eta bai borondatez lan egiten duten, ueun egiten duten lan guzti horrekin. Bai, hori da. Zuri, Nacho. Bueno, urte honetan garrantzi berezia izan du hausnarketak. Hau da, iruditzen zitzaigun, garai edo aukera polita zela, guretzat, bai eurentzat, eta bai oroar euskal komunitateantzat eta euskal unibertsitate ingurumeari horrentzat, ze gauza ziren garrantzitsuak hausnartzeko, edo horretaz hausnartzeko, ezta? Eta horretarako, pentsatu genuen, da batzorde horretatik ere ideia sortu zen, bageneukala egitea halako solasaldi batzuk, ezta? Guri interesatzen zaizkigun, gai horiek puntuak gu jarrita, ezta? Eta horrela sortu zen, solastueu zikloa. Online hitzaldi ziklo hori, okerrez banago, kenduta abuztua eta maiatza, hilero, hortxe, utxik egin gabe, gai interesgarriz bete duguna, ezta? Eta horretaz gain, nola ez, 50 urte hauei protagonismoa edo eman diotenak udako ikastaroak izan dira. Euren hasiera-hasierako ekitaldiak, eta hor ere parada edo hausnarketarako gune bihurtzea pentsatu genuen, eta horietaz, bi ekimen horietaz hitz egiteko, deitu nahi ditut urrengo bi gonbidatuak, Irati Itziar, bera udako, udako ikastaroen arduraduna da, eta Ainhoa Latatu, bera da, gauza asko da, Ikergazte Kongresuko zeare bai, baino hemen ere bera egondana, ezta? Oi, ze sorpresa! Hartu eskuzkoa, badago, eta txandaka, Nik udako ikastaroetatik. Nekatuta gaude gaur erditze bat eukidugu baita ere, gero ikutzen ingo dugu horretaz, baino posi gaude. Nik udako ikastaroetatik guzti hau erapanun.
bai, karpetatxoak. Mira, Eraman nituen, bai, pilo bat gainera. Ikastaroak oso moloiak izan zirelako. Bai, hori horrela da. Udako ikastaro eta zitze egiten, irati. Bai. Berezek izan dira urten, Oso. beste diseinu bat eman diogu. Zergatik eman diogu diseinu hau? Bueno, idoiak sarreran esan duen bezala, hausnarketa, gogoeta eta hori bultzatu nahi genuen, ez? Gure 50. urte horrenetan, zeinua edo aurtengoa zerbait berezia izateko. Horretarako jardunaldiak dira formatu egokizenak eta orduan, 22 jardunaldi izan ditugu udako ikastaroetan. Horrekin dena ulertzen duzu, antolaketa aldetik komplikatua izan da, eta lan handia etorri da, eta hemendik bai eskertu nahi dizuet guztiekin, ze bai antolatzaileak eta baita lantaldea ere guztiok egon gara udakoetan bustita, eta inoiz baino gehiago aurten bai izan dira elkarrekin egindako udako ikastaroak. Eta nolako balorazioa, hau da, aldaketa hori, hausnarketa gune bihurtzen dira, eta nolako balorazioa egiten duzu? Egia esan, dut eta duzu, bai, duzu, oso valorazio, egia esan asmatu dugu, ematen du formatu horrekin gustora gaudela, esaten da moduan nos ba la marcha, orduan jardunaldiak sartuko ditugu, indartuko ditugu udako ikastaroetan, ikusi dugu, hori dalako baita, euren marka izan daitekena, azken urteetan, gure jardunaldiak ere gero eta ezagunagoak dira, eta udako ikastaroak ere, brillo berezia ematen diete jardunaldiei. Hau da, 2023ko udako ikastaroak ere hildo beretikan joango dira. Hau, esklusiba da, Kontuz! Esklusiba. Spoiler ematen gugu. Hori da, onarte, ezin dugu gehiago esan, baina bai, jardunaldiei ere emango diegu indar handiagoa. Horda normaltasunera ez gare itzuli. Hori da. Normaltasun berria, ez? Hori zen. Eta, Ainhoa, eta zuk solasteun izan zara, hor koordinatzen, egon zara baitere aurkezten, saltzeatzen oroar. Zintuak izan dira oinarriak, solasteunen oinarriak? Solastu izan da normaltasun berri honetan antolatu dugun online formatuan solasaldi ziklo bat, ez? Eta solasaldi ziklo horretan nahi gendun UEUren prisma den horretan alderdi guzti hoiei tokitxo bat emon. Gonbidatu horretan implikatuta dagoen jendea eta apurbet ikusi oroar non gauden eta nora jo nahi dugun, alor horri dagokionez eta Euskal Herriko ikuspegi horretatik ere, zen nolango estrategiarekin egin nahi dugun aurre. Eta nolako balorazioa egiten duzue, baita ere ziklo osoarena, gainak hainbat gai landu dituzu, ezta? Bai, orokorrean oso ona. Egia da online formatuak emate dizu askatasun handia, gauzak antolatzeko, jendea gonbidatzeko ere eta bat egiteko. Kasu batzuetan gertatu daiteke, agian hotzagoa izan daitekela, baina bere alderdi oso positiboak ere badauzka, eta da edonon eta edonoiz ere konsumitu aldituzula, orduan momentuan ere ezin baduzu bertan egon, gerora ere alduzula parte hartu eta hausnarketa horrekin bat egin edo gehitu edo zuk nahi duzuna. Oroar oso pozik. Jarraitzeko asmoa daukagu? Ez dakit, oraindik ez naiz enteratu. Hitz egin beharko dugu honetaz, baina nik esango nuke normaltasun berriak eskatzen duela eta gainera UEU ere horretarako tokia proposa dela, eta udako ikastaroetan ere horretarako bide izango da, jarraitzeko bai, hausnartzen edo pentsatzen edo asko eskertu duena, orokorrean ere harrera ona izan da bai islarien partetik, denek esan dute baietz hasieratik, eta eskertu dute gune bat egotea gai horietaz hitz egiteko, apurbe deriba horri heldu beharrean ere apurbe gelditu eta esan bare. Zelan ingo dugu. Eta horren galderarik garrantzitsuena. Ezin izan da zuen momenturik kutxunena, edo ekintzarik kutxunena. Iziar. Eskerrik asko, latatu handeria. Udako ikastaroez aparte, begira bat, Gasteizko UEU Festa. Bere antolaketan parte hartu nuen, eta batzordetxo bat sortu genuen horretarako, Aupa Rakel eta Oier, eta asko disfrutatu nuen ikergazteekin lanean. Bai izan da, nire lanetik agian pixka bat ezberdinena izan delako, eta disfrutatu dut antolatzaile eta entzule partaide moduan. Orduan Gasteizko UEU Festa. Apuntatuta. UEU Festak izan dira oso guai. Bai.
baina nirea esango neuke izan zala kafean txokiko ekitaldia. Niri asko gustatu zitzaidan hasieratik, diseinuan parte hartzea, gero jendean artean egotea, baina parte hartu barik ez dakit kanpo begirada batekin ere, eta aldi berean behar genuen dimensio hori ematen ere, ez? Eta iruditu zitzaidan momentu hori zala gozatzekoa eta esatekoa, behitu non gauden. Niri asko gustatu zitzaidan, kafean txokikoa. Ze bolilla, mila esker zuen lanagatik, ore bada eta plazer bada zuekin lan egitea, eta jarraituko dugu, ze 2023 ere zerbait egin beharko dugu, ezta? Txalo bat bere hitzako, bai horixe, mila esker. Udako ikastaroak aipatu ditugu, duela 50 urte antolatu ziren lehenbiziko aldiz, eta lehenbiziko ideia zen euskara eta jakintzaren topagune bat sortzea, ezta? Eta UEU zerbait izan balin bada, eta balin bada gaur egun ere, da topagunea, hau da bilgune. Gure denean daramagu, ezta, elkartzea, biltzea, elkarren onena ateratzea, ideiak partekatzea, eta hori ere pixkat urte hurrenean nolabait islatzea, ezta, islatu nahi izan dugu, eta gainera modu, nola esango nuke, desberdin batean, festa giroan, ezta, dagoeneko aipatu dira, ezta, eta horretarako adibidez, antolatu genituen UEU festak, dagoeneko aipatu direnak, eta nola ez adibidez, txiotesia lehiaketa. Orduan, urrengo gonbidatuak iruko plantilla bat aurkeztuko dut hemen. Alde batetik daukagu Aitor Zebidanez, bera, pasa zailez ona, txalo bat berarentzako. Aitor Zebidanez, ueukide da, ikergaztea da, ikergaztea zara, ez da? Hori esaten dute. Orduan, esaten badugu, horrela da. Eta parte hartu du, ez dakizen bat ekitalditan, gero galdeutuko dioguna. Urrengo gonbidatua Miren Berasategi daukagu, Deustuko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea. Berak lan oso zail bat izan du, txiotesiko epaimaiko kide izatea, beraz, kontuz horrekin, eta hirugarrenik nahi alaka baita ere gonbidatu nahi dut, bera ere ikergaztea da, nabarmentzen denez baita ere, bera, bantxe? Eta berak ere Bilboko UEU festan parte hartu zuen, ikergazten ere parte hartu zuen Gasteizen, eta hauxe lagin txiki bat bakarrik da, ezta? Eskerrik asko hiruroi etortzeagatik. Eroso egoteko lekoa badaukazu. Hori da, hasi zu galderak egiten. Aitor, eske, karo, UEU festan egon zinen, txiotesian egon zinen... Nunen zara egon? Ordaindu duzugu. Ordaintzen duzute? Oso ondo, galde? Ondo dira. Bagia esan, ez dakit, zeren... lehenengo esan daetena, asko baloratzen dela egia esan, zen normalen igual ikergazteak gauzoetarako beti oso pres gaude, gure ikerketa plazaratzeko, baina, zuek, saritxo hori emateak ere badauka bere garrantzia hartzen den denboragatik prestatzeko, eta ez da ohikoena. Ni nire kasuan doaitza bezala utzi nun, esan dezaket suerte handiko bat nahiko kontratu duinarekin nagoela ikergazte izateko, eta kasuetan nortela doaitza bezala tutzen, eta ez goratzen zen bazen, hasi que. Eta zer iruditu zitzaizkizun UEU festak, Donostikoan egon zinen zu, txiotesiko sari banaketan ere egontzara, ezagutzen duzu baita ekimena, zer nolako balorazioa edo, nola bizitzen dituzu ekimen horiek? Zuek esan dezuten bezala, azkenan nik uste UEUren zati oso garrantzitsu bada, igual akademia solemne horretatik pixkat urruntzea, ezta? Eta zientzia plazaratzeko modu oso ona iruditu zitzaidan UEU festa, modu jostari batean plazaratzea, oso gertukoa, eta egia esan horrelako aukerako oso gutxi daude, eta nik uste errepikatu barko zela formatua, Igual UEU festa beste modu batera, nahituta edo, hori da, luzatzen dut, hori da, aurten ikergazte daukagula, baina ikergaztea solemneagoa da, ondiagoa. Ikergazteko gaua solemneagoa, guztiok dakigun bezala. Baina, beste plazaratzeko modu hori, eskertzen da, esan. Eta modu pertsonalean nola bizi izan dituzu, parte hartu dituzu ekimen hauetan? Nik esan numaritare txiotesian egon nintzenean, kontatu nun, gogo askorekin etorri nintzela atzerrian urte asko eman da gero, euskeraz nire ikerketa ezin plazaratu orain arte, orduan
poz-pozik. Eta errepikatzeko gogokin. Oso, Apuntatzen dugu. apuntatuta zaude, Jesper, Hori da, apuntatzen zaude. hori da. Bueno, ba, Mirenekin jarraituko dugu, ezta? Miren, bueno, zu esan bezala, txiotesiko aurtengo, bueno, azken saioko edo ekimeneko epaimailako kide izan zara, beste lau kiderekin batera, eta, bueno, nola bizi izan duzu zeren, ehundik gora, ehundik gora ikertzaileen tesiak 6 txiotan, horiek guztiak begiratu, horiek danak aztertu, eta aukeratzea zaila izan behar du, ba. Ba, ez da erresa izan, eta, bueno, hasteko erronka logistiko bat, ez? Bueno, denbora epe batean hori dena irakurri, bizentzu pixka batek eman, eta balorazio bat emateko moduan egoteko, ba, bueno, behar izan genuen gure kokatzea momentu batean. Baina gero, egia esan, oso lan gozagarria izan da, naiz eta volumen handikoa izan, eta adostasun maila oso handiarekin hartu genuen erabakia, orduan, bai. Bueno, nik behin mailan egon nintzen, uste dut baiet, bai. Eta lana da. Eta gutxi, deziren horren beste izan, eta gaina karakter gutxiago zeuden. Hori da. Bikoiztu dira karakter. Bai. Eta, zuk uste duzu, halako ekimenek balio dutela euskarazko ikerketa ezagunagoa egiteko? Zalantzarik gabe, bai. Nik uste dut, txiotesiaren egunean bertan, bueno, Twitterren plazaratzen direla euskarazko eduki zientifiko piloa, beste aitzaki batekin agian ez liraketenak horren ikusgarri izango, hasteko argi eta garbi. Baina baita ere uste dut, ez dakit bat gatutuko jazuen, baina nik esango dut, bazpare aldez aurretik. Ikertzaile bezala ere, ikertzaile hori ematen digula espazio bat, edo aukera bat, edo aitzaki bat, ez, ikerketan euskaraz pentsatzeko. Agian askoren egoeran ikerketa euskaraz egiten dute hola egiten dutelako, nire kasuan adibidez, nik nire egunerokoan euskara erabiltzeko aukera gutxi ditut. Orduan, niretzako txiotesian parte hartu nuen baitari, izan zen nolabaiteko arnasgune bat, eta espazio hori hartzeko aitzaki bat, bueno, ikerketan euskaraz pentsatzen hasteko, eta, bueno, gero, hortik bidea egiten, aitorrek esaten zuen bezala, piskat hortik bidea egiten hasteko aukera bat bezala ere. Beraz, hemendik 2 urtetara parte hartuko duzuzuk. Nik parte hartu nuen garai bat bere garaian, uste dut ja bukatu ez zula. Nire epea pasatu zait. Oso, no, mila esker, Nahiarekin jarraituko dugu, ezta? Bueno, Nahia, esan bezala, zuk Bilboko Webfestan partu hartu zenuen, Ikergazten Gasteizen baita ere. Zer nolako balorazioa da, zergaitik parte hartu duzu ekimen horietan? Ba, behitxu, beste batzuk entzun da nik pixkat bastante hasi berri nazela ikusten dut, oso hasi berri zen ikerkuntza munduen. Eta egiz esan, ez neman Ikergazte ezagutzen lehioan kontratatu moduen lanien egon arte, eta bertakuek proposatu nahen. Eta segetxik ezara Ikergaztera aurkezten, eta jo, ez dut inoiz pentsau, eta lehenengo aldiz esan ganera kongresu baten aurkezten itzela, eta oso esperientzi politxek Gasteizen ganera tokau jaten areto handi horretan. Bai, eta maskarillekin. Maskarillekin, eta, ostras, imponente bizen zan, baina gero zanen, bitxu, arro sentitzen az nire buru lehenengo aldiz holan Gasteizen aurkezteko aukeri gaitxik, eta gero ja Bilbokue oso beste rollo bat izen zan, beste modu batera, eta askoz lasai hau, eta beste gauza bat. Baina oso gustora, eta merezi dau. Eta beste hasi berri ere gomendatuko zenieke alakoetan parte hartzea, bai solemniagoa denean, eta bai bizkatzo bat, Bai, guztiz, danak horingo nebazen, danak bultzatuko nebazen Ikergaztera aurkezten, eta UEUko edozein ekitalditara aurkezten, eta pixkat ikusteko euskaraz bebai ikertu aldala, euskarazko ikerkuntza bultzatzen dagoen jentie dagoela, eta badagoela euskarazko mundu bat ikerkuntzan. Eta hori igual askotan ez da hainbeste ikusten, eta holako ekitaldilek oso garrantzitsuak direz, euskaraz gauzak gehiago etxeko eta bultzatzeko. Beraz, maiatzean Donostian. Zer, bai? Hori uste dut, nik igual lurrengorako itxiko dela. Beti presionatze, bueno, horrelako gara. Hori da, etorri zaitezke. Hori da, etorri zaitez. Kontu da momentu honetan 2 master amaitzen nago. Bueno, bukatu eta gero Ikergaztera eta ondo pasatzera. Hori da, amaitzen dut esenien urrengoen ja badauko zer aurkeztu. Primeran, bueno, mila esker hiruroi, Aitor,
Miren eta Naia, espero zaituztegu hori gure zirkuituan, gure inguruan berriro ikustea, eta eskerrik asko benetan zuen ekarpenagatik. Txalo bat, behaietako. Jarritzeko, EU, izan garena, izango garena, edo izan gaitezkena. Aurten, bi liburu azaratu ditugu, bi liburu, bi abe, hemendik Amarren artean. Kentaskon artean, alde batetik, daukagu urratuen arrastoan, iratze retolazak koordinatuta, eta egun girutotako historioak kontatzen dizkigunak, eta gero jakinekin elkarlanean, Euskal Unibertsitateari buruzko, egoerarei buruzko monografikoa. Baina, hemen ditut liburuak, tamalez sinadurarik gabe geldituko naiz, zeren hemengo protagonistak ezin dira gurekin etorri egon, baina ordez, bideo batzuk utzi dizkigute. Hori da, beintza virtualki hementxe daude. Ikus dezagun Iratxe Retolazak zer esaten duen urratuen arrastoari buruz. Arratsaldeon, penaz, ezin dut hortxe egon, baina bideo honen bitartez egongo naiz hortxe eta konetatuta seguraski ere egoteko aukera izango dut, eta zuekin ospatzeko urte hurrena eta ospatzeko ere egin genuen ariketatxo hau, Ainoak xaxatu ninduen, eta egia esan oso pozik bidea ederra izan delako, eta uste dut emaitza ere. Urratuen arrastoan izena jarri diogu bilduma literario honi, eta pixkate ariketa bazan eskatzea hainbat sortzaileri, ueun ekarpenak egin dituztenak, edo lanean egon direnak, edo hainbat sortzaileri eskatzea unibertsio literarioak sortzea ueu testu inguru zutela, eta alde hortatik oso ederra da liburuntan sartzea eta pertsonaiak ikustea ikastaro batean, eta ikastaro batean beste pertsona batzuekin dituzten gatazkak kontatzen dituztela, edo poema batzuk entzutea ueuren aldeko mezu ederrekin, bada halako ibilbide literario bat egiten dena pertsonaien bitartez, eta hotxe literarioen bitartez, Larraunatik, ze Larrauna agertzen da, baina agertzen da Biarritz, agertzen da Baiona ere, eta gero bukatzen du amaieran badago ueu etorkizunean asmatzen duen, ueuko etorkizun bat ere asmatzen duen narrazio bat, eta badu iraganetik, badu etorkizunetik, eta urte hurrenak ere badu hori, iraganetik eta etorkizunerako asmotatik. Eta muxo handi bana guztioi, eta batez ere ospatzekoa dugu iragana, eta ospatzeko izango dugu ere etorkizuna. Arratsaldeon. Bueno. Bai, eta baita ere, beste bideo dako, hori da. Baita ere parte egin duena Euskal Unibertsitatearen monografikoan, bere bideotxoa utzi digu. Kaixo ueuko lagun guztiak, iaz urte bukaeran atera genuen Euskal Unibertsitateari buruzko monografiko bat. Eta data iruditzen zait importanteena, ze azken finean atera izan dira horrelako monografiko gehiago, eta guztiek egite dutena da, garai horretan, Euskal Unibertsitatea nola pentsatzen dugun, nola interpretatzen dugun, eta nola baloratzen dugun, edo ze kezka sortze izkigun, eta ze planteamentu dauden, ezta? Eta monografiko honen balioa ere nik uste hortan datzala, erakusten digulako oso argi, 2022an Euskal Unibertsitatea nola pentsatzen dugun, erpin eta perspektiba ezberdinetatik. Eta, nire artikulua edo nire ekarpenari erreparatuaz, esango nuke planteatzen duan ideia nagusia da Euskal Unibertsitatea modu funtzionalean definitu beharko genukela. Uztaro aldizkarian ere argitaratu nun horren inguruko zerbait, baina modu dinamiko batean. Zergatik mundu aldatzen dijoa, herri hau aldatzen dijoa, herri honek mundu horrekin daukan harremana aldatzen dijoa, eta beraz, jabekuntza epistemikoa, unibertsitateak herri horri eskaini behar dion jabekuntza epistemikoa, garaian aldatzen, moldatzen eta berformulatzen jun behar du. Orduan, zein da gure garaia definitzen dut lau errealitate krisiekin bezala, zein dira lau errealitate krisi hauek, berez bizitza bat garatzeko modu egonkor batean beharko liakeen lau estrukturak, dala gorputza, norbere gorputza, natura edo ingurunea,
merkado laborala edo norbere ekonomia forma, eta marko instituzionalak, berez, izan erabatekoak edo bestekoak, baina estabilidade bat edo egonkortasun bat eman behar dio norbere bizitzari, eta horiek guztiek dantzan jarri dira. Zergatik, horrelako garapen zientifiko-teknologiko bat datorrelako, gaitasun teknologikoak eta azpiegitura teknologikoak, inoiz ez bezala, datoz berrikuntzan segida horretan, eta horrek kriston inpaktoa eukitzen nahi da, berez egonkorrak beharko luketen struktura guztietan, eta nik errealitate krisi edo deitzen dioten horretan. Orduan, Euskal Unibertsitateak gaur egun, Euskal Unibertsitate sistema potente bat behar dugu, hain zuzen, lau errealitate krisi horiei aurre egiteko herri bezala, ezta? Horrekin lotuta data monografikoa batera dan data da horren erakusgarri bat edo horren konfirmazio bat, data berdinean atera dalako GPT-chat teknologia hori, unibertsitatea bera krisian, errealitate krisi horretan murgiltzera datorrena, bere ohiko edo tradizionalki bere funtzioak izan dian kompetentzia eta gaitasunak irakatsi beharra edo nola irakatsi zalantzan jarriko dialako berehala. Beraz, esan bezala monografiko ederra beharrezkoa eta erakusten duna datozen eta dia gainean ditugun errealitate krisiei aurre egiteko unibertsitate sistema potente bat beharko degula Euskal Herriari emateko errealitate krisiei aurre egiteko behar dugun jabekuntza epistemikoa. Beraz, eskerrik asko gonbidapenagatik eta nahi dezuen arte. Txalo bat. Beste ardatz garrantzitsu bat izan du Urteurren honek. Bai. Ez dakit nola esan, urduri eta emozionatu iten naiz. Humorea. Gainera, zurekin egin lotuta dagoena. Barne-barnekua. Hori da, bai. Berai genuen zerbait divertigarria ere egin esan dugu, ezta? Ospakizun kutsu hori izango zuena, ezta? Eta horretarako, martxoan, korrikaren baitan antolatu genuen lehenbiziko aldiz barredromoa, hemen egin genuela gainera, 6 eukide jarri genilun bere ikerketaz, bere jakituriaz, euskeraz barre eginerazteko bakarrizketak egiten, erronka ez da erresa, baina mentxe partu hartu zenuten batzuk, ez da? Hori da. Eta maiatzean argitaratu genuen Bekaduna. Bekaduna websaila. Hau da, nik usten du, Urteurreneko zorakeri haundiena, eta nik usten du post haundiak ere ekarri dizkiguna, ez da? Eta meme asko. Eta meme asko baita ere, eta dena, ez da? Argi genuen, nahi genuela zerbait ikusentzunezko bat egin, zerbait beresia, humoretik joango zena, hori, ez da, jendea, komunitate hori, ezagutzen ez duen horretara ere iristeko eta irribar bat jartzeko, eta era berean, UEU nolakoa den, UEU zer den jakiteko. Eta orduan pentsatzen hasi ginen, eta jarri ginen harremanetan alde batetik bira produkziokoekin, eta baita ere 3 damatxorekin. Eta bakoitzari proposatu genien, hauxe nahi dugu, buruan hau dakagu, zer proposatzen duzue? Eta zer egin zuten beraiek? Elkarrekin, elkartu egin ziren, beraiek ere, hoi ere ze polita, guk ez egin gabe, eta esatzuten, batera proposamen ero bat egingo dugu. Eta horrela, Bekaduna sortu zen. Eta gaur, 3 damatxoko Lander Larretxeak ezin izan du etorri, baina Mikel Alvarez, bira produkziokoak, bai? Mikel Alvarez orain gaina furi-furian dabil, Euskalia liburuarekin, beste 1000 gauzarekin, eta esan diogu etortzeko, eta baietz esan du. Txalo bat berarentzat, eta zatoz, Mikel, hola, hortxe daukagu, hortxe. Mikel, hemen zaude la mezera. Mira, ikusi, mira. Bueno, baina... Zubetik dana aprobetxan, vale, gero, urduri jartzen zea, Bueno, Mikel, ze ondo, momentu, ze ondo. Baina, gustatu zai gaina nola kontatu dezuna, hasiera, ez? Lehen aipatu dezulako, zuen sarea edo onditu nahi zuten dutela Urteurren hontan, eta ez bakarrik ikertzaileak eta igual hezkuntzarekin lotutako jendea, baizik eta guere abduzitu gaituzu, ez? Hori baten, guk asko erabiltzen dugu. Egia. Eta abduzitu gaituzu, eta politia izan zen, naiz eta zuekin, pertsonalki egin batekin bai, harremana izan, erakundearekin ez gendun harremanik, baina ikusi gendun, elkarrekin, ziarak oso egiten duen hori, ez? Espiritu hori partekatzen genula, ez? Azkenen guk zuekin hitzen gabe, guk beti 3 damatxo, balagunak dira, ondon daude, gu ondoinen gaude, beraik Donostian daude,
Eta ez gea elkar lehiakideak bezala ikusten baizik, eta sare baten parte eta askotan laguntzen ga elkarri, ez? Eta kasu honetan proiektu politia zen, baina garbi geneuken zerbait politia egiteko denbora asko behartzala, lana behartzala, eta ez beraik ez guk ez gendun igual hori hor, baino elkarrekin bai, ezta? Eta gero gaina, lantalde honekin, ez? Gaur ikusi ditut, gaur gustatzen zaiz, etortzen naiz, eskairak buruz dakizkin, noa dan bakoitza, eta jende gehiena, lankide gehienak ezagutzen ditugu, eta esan, ja, zuekin hitz egin hasi, eta zein ikusi gendun, jende honekin ez eko zen daik, Eta hori, ez, normalean, enkarguak egitez bizi den enpresa batentzako, hori, eta opari bat, guretzako ere opari bat izan zen, hau ezin da beste inorin. Hori da. Ekaduna, ezin daitekela beste inun grabatu, bai. Eta egin zuten bezala, zate, claro, jendeak ikusi du azkeneko emaitza. Baina hasieran egin nahi genitun toma faltsuak edo nahi zen dituzten. Jende guztiak nahi ditu toma faltsuak, baina ikasi behar du, toma faltsuak gustatzen zaizkigu parte hartzen deu nahi, beste jendea. Hori da, inortzu. Hori da, gizarteak ikasi behar duen zerbait, baina, bueno, baina kontua, ez zeudela toma faltsuak, iaia. Batzu bai, Batzu bai. Baina oso gutxi, eta hor, pulitu gabeko diamanteak, oza, Ainoarena, oza, itzule ginen etxera bildurtuta. Jendea honundik atera da, bai. Ez que, claro, gaino, hori baipatzen duzuela, taldea, orduan ezen zaila izan lan egitea amateur talde batekin. Ez, eske, karo, baina niak horretzez, egin genunen, kara, azken hor plangintza badago, grabatu genduen 2 egunetan dana, bai? 2 egunetan. Lau atal. Azarauko 2 egunetan. Bai. Eta niak horretzen naiz hori, ez, leire kamarakin eta zebilen, eta plangintza horkezu ez, hau ezin dain. Zaldeon baietz, ingo deula. Baietz. Ingo deula. Eta bestela, Mikel bakarrik azaltzen hor komunen izketan, baiek beste baten ingo ditugu, baina ingo deu. Eta lehenengo egunen, grabatu genuen plangintzan jarraita zuena, baina gauza gehiago. Bai. Eta bigarrengo egunean egin izan genituen Mikelenak eta lehenago joan ginen etxea. Bai, hori... Karo, egin ditulako kalkula, pixka pentsatzen, amateurrak, baina, bueno, oso lotxagabeak dira, hori bai. Bilatu erra hogezuzu puntua, ez nola egingo dute, ondo gaizki, baina, karo, izan zan, eta danok, eta zan beste norbait etorren zan, eta ala, beka, lehenengoan baita, ezin da, bai. Eta guk ere oso ondo pasatu, guk oso oroitzapen ona daukeu grabaketa haietan, bai. Ez da, ohikoa, ez da, unibertsitate edo jakintzaren inguruan lan egiten duen erakunde batek, ez da, horrelako, zakitz esan, zorakeri espundik bak, ez da, importantzea, ez da? Baina nik uste hori hona dela, gehimat kontutan eukita orain, Koldo Kasiren esan duen bezala, zeintzuk ziren zuen helburuak, ez? Usted jendeari, ez, nik kanpo begirada bat, ez? Ikerkuntzan edo unibertsitatean ikasi gainera gutxi, parrobatu, nahikoa, baina esan dizut, kanpoti begiratuta, bai da igual, pixkat hori, ez, batadunak eta ez, eta hotza eta pixkat ematen duen zerbait, eta ez da, ez, nik, bueno, etxen ez otu detelako ikerkuntza, eta uste badala modu bat gerturatzeko, eta jendeari bildurrak entzeko, ez? Gerturatzea eta animatzea, eta uste lortzen dezuela, hori lortzen dezuela. Bigarrengo... Egongo da? Bigarrengo aldea, ni jakin nahi nuna zen, Simone jarraitzen duen bekara duen. Bueno. Edo kontratu egin duzu eta, grazia egin dit. Aitorrek, barkatu, ja. Bai, du etxia bezala, hori da. Musikori, eske lehen aldean musikori gabe etortzen aizela. Ai, egia. Lehen Aitorrek esan du, baina ordaintzen duzu. Bakizu hori. Hori, Simone gola bukatzen du. Hori da, gola bukatzen du, bere. Ordaindu behar diazu edo, horren ez dakit Simonek esango du. Bueno, itxingo dugu, eta bigarrengo zea bat egongo da, Bai, eta luzatu zen, ez hori bakarrik, gero, zati, humorea eta gustatzen zaizue eta festa gustatzen zaizue, baina gero eguneroko lanean, ez, jende eraginkorra, serioa, fina, zate, ez? Eta beste, eta ez hori bakarrik baizik, eta beste zerbait egiteko aukera eskaini zen diguten, eta izan zen Bilboko kafeantzokiko ekitaldirako bideoa. Hori da, ikusiko duguna? Ikusiko duguna. Noski. Eta egia esan, izan zen hori, ez? Eta gure aldetik baita ere, bi gauzain ez berdin egin alizatea jende berdinarekin, ez da ohikoa, eta oso eskertuta, eta uste dut, hori, gaur, birako kide bezala nator, baina gaur bira eta hiru da matxo bat gea, eta hemen nindet, hola, soguk. Bai. Bari, uste danon partez ematen dizkitu gula eskerrak, bai. Ez, nik uste maitasun historia oso polit bat izan dela hor, eta eskerrik asko, eta dituko izan txustegu. Berriro. Badakizuen nun gauden. Eta ja badakin duen aparkau. Hori da, badakizu. Beraz, bueno, txalo, bero bat beretzako, eta mil esker. Ai.
Bai, barredromoa ere egin genuen, zuk parte hartu zenuen, zen nolako esperientzia izan zen? Bai, edo jamen egon ginen, bai, orain dela martxoan. Martxoan. Non meditzen da, korrika, zondo pasaren korrikan baita ere. Nola, onertuko dizut posa bat, Idoia. Zer? A ber, ikertzaile hau pizkatzu atzosoak gara. Bueno. Normalean, hori Mikelek esan digu, baina oroar ez da ohikoena, pizkatzu atzosoak gara, eta gainera egiten ditugun lanak ez dira munduko divertigarrienak. Ez da horren bestelako. Baina, garagardo batzuk hartzen ditugunean, ere ez, zengo dugu. Baina saiatzen gara. Bai, saiatzen gara gauzak egiten, eta ikusten baldin badugu gauzak ez dutera funtzionatzen, azten gara sexuaz eta kakaz hitz egiten, eta aurrera. Eta kitxo, klasikoak, ez da? Klasikoak beti funtzionatzen dute, eta hemen ere bai. Bai, eta klasikoak esaten dituzula. Zer da, urturren bat, klasiko hau gabe, dela ekitaldi nagusia. Eski, beti egon behar du. Gure kasuan ekitaldi nagusiak, patu egin da, Kafe Antzoken egin genuen, irailaren 21 Bilbon, eta bertan, egin genuen esan zen, errepasatu dueren historioa, eta baitere argi utzi nahi izan genuen, arro gaudela egin dugunaz, posta asko egin ditugu, arro gaude, baina ez garela konformatzen. Oraindik gauza asko gehiago amasten ditugu eta gauza gehiago egin nahi ditugu. Eta bertan, nortzuk izan genituen aurkezle? Ez bakar egun horretan, urte osoan zehar, hainbatetan izan ditugu. Izarrak, gure izarrak. Gure izarrak. Alde batetik, gure zuzendari Ke Pasata Sola, eta beste batetik, Ane Sarasua idazkari nagusia, konbidatuko duguna ona hitz egitera. Bai, oixe, txalo, ero, nola ez? Hemen bikote artistiko badago, Bai. Ze ondo, ya se posizo desde Ze ondo. Nik uste dut parte posit dagoela, Hori da, beti dagoelako, posik edo, beti. Ez dugunez eskaleta begirat, ez genekien humorearen atzetik entozenik, webseriaren atzetik orduan. Bueno, zuek altxatzen zuedan, zuen lasa. Zerbaitek horretik egin du, baina ez da. Bai, hori da. Zuzeneko kontuak, zuzenen gaude. Hori da. Zuek zarete gure buruak, zen nolako balorezia egiten duzue urturren honetaz. Hala, holaxe, azteko. Helen esan ditu oso ondo, oso posit dagoela, eta txaloak eta bat. Ondo pasatu dugula, oso ondo. Festak niri asko gustatu zitzaidan Donostiakoa, han egon nintzen, da hori, Zebidanes, Igor Leturia, Marina Landa, Ana Galarraga, Eider Urkola. Egon ginen, hogeira eskinen ailegatu, baina giro zientifikoa eta txantxa izan zen oso zona. Punto. Eta jende gaztea. Wow! Gero oso polita izan da, aipatu da ere, ekitaldia maiatzekoa, hori. Ze jende gaztea, zaharrak eta kantatu genuen Amurizarekin. Hori, iraileko esaten zu Kafe Antzokikoa, ze maiatzen egin genuen, Miarritzen egin genuen baita ere. Maiatzekoa Miarritzen. Horre ere bai, oso polita. Baina hori, Amurizarekin kantatzea bere kantu hori, arrainek behar dutela ura eta Euskal Herriak Unibertsitatea, nikatu importantea. Eta Ane? Zuk zer? Valorazio. Bueno, bai, hori da. Entzundako guztia esan da gero, ona, oso ona, badana, zelan ospatu duen, oso proaktibo egon gara uste dut danak, txindurri pila bat izan gara lanian, emaitza bat lortzeko, zaretzea lortu dugu, gauza asko ospatu, eta bai, Miarritzekoa egisa da, nibe bai aipatuko nuke, ekitaldi moduan, ze irailekoa instituzionalagoa izan zen, eta erakusleio bezala, eta indartzea, eta referentzialtasuna, baina Miarritzekoa udako ikastaroak 50 urte bete dituzte, iparraldean sortu ginean, garbi geneukan keinua iparraldeari begira jarri behar genuela, eta pizkat gure kate begiak, kontzientzia hori ez, guamen egoteko zen lan egindan aurretik, zenbat izen potolo guamen egoteko orduan. Honean politena eta emozionalena eta unkigarriena ekitaldi moduan nik ere zuzendari guztiak bildu genituen bertan. Eta izan zame bai, omenaldi, aitortza orokor bat, beraiengan fokalizatu genuena, baina eskertuz
UEU proiektu bezala eta 30 urte hauetan den hori nola iritze garen guztion artean, hori egikaritzera, ez? Uste duzu erreferentzialtasun aldetikan, bakizu galdera hori behar dizula. Bai. Lortu dugula hor zerbait irabaztea edo areagotzea? Bai, uste bai, ez, bai. Nik bai gora berako ditut urtean zehar, zelan asko indo, eta bai ikusten ziren emaitzak, eta olatua, eta elkarlana, eta berotasuna, eta aliantza asko, eta kanpo harreman asko, eta mediatikoki, ez, oi hartzuna handixa izan da, argazki asko atera digute, elkarrizketa asko, zentzu horretan bizi sentitzen zara, eta proiektu garrantzitsu polit, eta pertsona askoren artean egiten dan, oso proiektu eskuzabal baten parte, baina gero benetan referentzialtasuna aurkitzen dozunean, aitortzan, baliabideetan, kanpo harreman horietan, gora beratzoa izan da bidea, eta beti pentsatzen duzu, 10. urte hurrenea ez badu lortzen noiz, ez? Baina, bai, ari da emaitzak hasi gara pizkat ikusten, eta horrek bai indarra ematen digu, eta bai, referentzialtasuna handia euskalgintzan, hezkuntzan, ezagutzen gaituztenen ikuspegi batetik nik uste dut aitortza handidun erakunde bat garala. Gero toki askotan ikusezinak, gero ez ezagunagoa gara, eta aitortza hori lantzea batzutan mingarriagoa, epeluzeagokoa da, baina bai. Eta erronkei begira, zein da, kepa zure ustez, momentu honetan, UEUk dituen, edo izan beharko lituzken, mugarriak edo erronkak? Superimportante da, primeran pasatu gula. Hori bai. Lehen astu zaitezatea, badaukat etxean San Ferminetako zapia UEUko zerarekin. UEU festa Iruñean eman zigu Nacho Irigoyenek atera zituen, naita ere, bai. Azta. Baina oso importante dira aipatu dituzuen bi liburu hauek. Egin dugu sozializazioa, jendea erakartzea, gazte jendea erakarri eta parte hartu festan, solastu horretan, bekario horrekin ere bai. Por cierto, bekaduna despeditu genuen edo? Ezean lanien dakagu garain, baina ezin izan detorri. Vale, baina hemen dago referentzialtasuna nik hemen ikusten dut. Hemen 18 idazle implikatu dira UEUrekin zerbait produzitzen. Eta hemen daude 12 galderak zer egin, nola egin, ekaitz egin du hortik, baina egon da Mariluz Esteban. Egon da Iñaki Goirizelaiak kaina handia ematen diguna. Egon dira, oso importantea. Hemen daukagu proiektzioa eta erreferentzia urren urterako. Aupa, zuek. Hane, eta zuretzat, zeintzuk dira erronkak? Bai, hori da. Batzuk esan dira hemen, nik uste dut ikerketa bai ez bakarrik ikergazte, txiotesia, auspotzelan hori egiten duguna, ikusgarritasuna lantza, ikerlari gazteetan, ipintzea fokoa, komunitate hori auspotzea, orduan, zientzia, teknologia eta berrikuntza zareko agente berri bilakatu garanez, nik uste dut erronka bai egongo dela, ez bakarrik deialdietara baizik eta ikergazte, ikertzaile euskaldunen lana biztaratzea, sustatzea, talentua sortzea, eta nik uste dut hori erronka polit badala, eta gero, goi mailako, graduak online eta euskeraz badiru dioinokan ez deala posible, baina bezialdi osoan, etengabeko prestakuntzaren alorrean, gradu ondokoan, masterrak, titulazio berrietara saltoa ematea, euskeraz, online, eta horre, eta lurraldetasuna, lurraldetasun ikuspegi hori txertatzea gure egituratzea egitasmo lurraldetasunaren ikuspegitik alik eta orekatuen. Badago zer egina, ez da, zuzendaritzan badukazue baita ere gidalerroa jartzeko aukera handia, mila esker guztiagatik, eta jarraituko dugu lanean, ez da? Txalo bero bat bere itzako. Eta orain, Mikelek esan duen espota, ikusiko dugu. Etorkizuna laino argitsua da. Urruneko lur irudika ezina. Mamu bat, hor barrena. Egan. Eta hala ere,
guzti nahi izaten dugu antzeman. Aurre hartu, edo harrapatu. Gure iragan guztiek etorkizunera begiratzen dute. Ameskeria zirenak zalantzan jarri ezinak dira orain. Harrapatu nahi izaten dugu, aurre hartu. Baina konturatuerako etorkizunak harrapatzen gaitugu. Eta iragan bilakatzen da, orainean geldialdirik egin gabe. Amestu eta borrokatu zutenen geroan bizi gara orain. Pausoz pauso eraiki dugun etorkizun honetan. 50 urte hauetan egin duguna gara, eta merezi duen moduan ari gara ospatzen. Datorrenari begira. Aurre hartzeko asmoz. Eta elkarrekin. Pero gotoria! Ikaragarri polita. Ikaragarria! Ikaragarria. Ze polita da. Ze polita da. Ze polita da. Ja, ze ikusita. Emozionatu. Bai. Unkitu eta lanerako gogoa sartzen zego. Bueno, eta bazkidetzeko abait ere. Baina hori eta bazkidetzeko, eta dana, ezta? Bueno, erronkaz, ezta? Erronkak esan dugu. Eta ez pentsa, urtea bukatu da, baina ez pentsa orain azkeneko aste hauek ere hor, besoak gurutzatuta egon garenik. Lasai bota eta gure hori ez da sofaan bota. gertatzen ueun. Hori ez da gertatzen ueun. Bagenerukan beste, nola esango nuke, proiektu garrantzitsu bat, oso garrantzitsu bat, urteurrenaren bukaera emango diona gainera, eta gainera kasualitatez, ze gauzak gertatzen dian, ezta? Gaur bertan jaio dena. Eta hori da gure ueu.eus berria. Hementxe horri ukiko duzu, orain jarriko du, eta hemen esan behar dut, jakide batzuk ere ikusten ditut, Kodesintas enpresa ibartarrarekin egin dugu, elkarlanean, lan asko eta gora bera, badakigulako zer dan horrelako webgune bat, ez dalako webgune erreza, esan nahi de gauza asko lotzen dira. Hementxe daukazu emaitza, dagoeneko sartu zaitezkete bertan, erregistratu, kuskusiatu, erabili, komunitateari garrantzi berezia eman diogu, hau da, UEU osatzen dugun pertsona horiek ere, hemen ere bere tokia izango dute, beraien isla izango dute, eta, plazer bada, eta poz handi ematen digu, zuei gaur baita ere, hau erakustea. Eta kasu honetan, txalo bero bat baita ere bertan lan egiten aritu diren guztiei, eta Kodesintesi ere bai. Ze ez da erronka makala izan dutena baita ere, hau dena egiteko. Ni doia gaurko goizeko zure emaila ikusi dut, eta txintxo-txintxoia eguneratu dut nire erabiltzailea, eta mugundu guztako miratzen dut, gauza berdina egitera. Hori da, bertan bazkideak zaretenok dagoeneko datuak bertan dituzue, pasaitz berri eskatu eta hortxe, eta kuskusiatu, eta hasi, eta erosi, eta matrikulatu, eta dana egin behar duzue bertan, ez da? Hori, ez dakit, zerbait gehiago gelditzen zaigu? Nik uste dut guk ja nahiko hitz egin dugula, ez? Gustatzen zaigu, Bai, hori ere bai. Baina, nahiko hitz egin dugula, eta orduan, herrian. Herriari emango diogu hitza. Bai, beraz, orain, tarte bat irikiko dugu, zuek hemen, zuen galdera, ze galdera ingo ez, galdera ez. Kontatuz, nola bizizan duzue, bizipenak, pozik zaudete, hori da, nola bizizan duzuen, lan gehiagi izan da, hori da. Eta etxetikan zaudeten nahi edo, baita ere, txatean ere idazteko eskatuko dizuegu, gero hiedana ere, ez dakit jasotzeko aukera izango da, baina, guk pozpozik, hartuko ditugu baita ere, esaldi iradukizun, zea guzti hori da, guk ere hemen gaude, pres gaude, Ez dakit, hemen norbaitek zerbait esan nahi du? Hemen, lotxatiak gara beti. Ez, nik urbilduko diegu, ez da? Norbaitek zerbait, bihotzetik ateratzen zaio, zerbait esatea. Txabik txarrenak esaten dugu. Gure zuzendaritzako beste kide bat, Xabier Landabidea. Zera bikainaren egin duguna, jenda agurtzen, iratiri, ainoari, denetarik, txatean zeo zer gehiago jarri nahi baldin duzu, itziarra durizek zorionak eta horrera elkarrekin izaten dugu, Ketxusek jendea gauzak egiten zer gehiago behar dugu, Itziak zarete humanoak, Utzi Goiari, Rakelek mundialak garela, Unai Fernandez de Betoñako pagazteak badago arrobia,
Bueno, Ze ondo. Eta hemen inor ez da animatuko? A ber, zer da? Bueno. A ber. Euskaldunak gara nabitzen da, ez? Ai, ama... Hori da, bertxo maz, ez dakabola bapatia. Bueno, ba... Bueno, hortxe jasotzen zuen... Edo norbait izan txarrezena baitin bat. Baitare, gero hor pasilloan geldituko da, baina, bueno, bai, hori... Ez da inorrek ezer esango ordan? Bueno, hortxe geldituko da, txatean jarraitu idazten, nekan ez tezu esango ezer? Ez. Zer da, hau? Bai. Ke ba. Bueno, benetan ederra izan da bide hau, urteurrenaren ibilbidea, esan bezala, hanek esan bezala. Atxe egingo gara, bai, zero nintzen da momentu bat. Bai, ez da, bai, polita izan da, baina urteurrenak ere bukatu behar du. Horrek esan nahi du... Txapa kendu behar dugula? Iroia, benetan kendu behar dugula? Duela urte bete jantzi egin genuen ofizialki. Ja, baina emakumea, bizirik dago. Urteurren esan, ez izan, egitasmo piloak ditugu, adibes horten ikergazte daukagu. Unibertsoko ikerkuntza... Kongresuri moloiena, hori da, Donostian, Maiatzan, kursalen. Eta hainbat gauza, nik uste dut ez... Orduan ez zeuken duka? Guarro gaude. Guarro gaude. Eta txapa honekin... Ni pijaman ere badaukate, pijaman ere bai, Hain dugu, ez? Posposik gaudela eta arro gaudela. Arro gaude, beraz, orduan ez dugu kenduko. A ber, nik ez duke kenduko. Nahi duena ez, baina hemen esan dugu bukaera topa zela, beraz, topa egin beharko dugu, ez da? Topa bai. Topa bai egingo. Bueno, ekarri, horratzean daukagu, nik ez dakit txampain botilak eta irikitzen, ez dakit. Norbaitek badaki, bai, etorri norbait laguntzea, bai. Ben, Ander, etorri, zuek ere, bai. Eta, danak, etorri ja ona, hemen ja egingo duguna da, bukaera da, hau bukaera da, streaming bidez hau estenak, prestatu baita ere zuen, ez dakit, ardoa, xampaina, kaba, sagardoa, nahi duzuena, gu hemen biltzen hasiko gara, toste, zatuiz, ez gaudela inbeste, torri atzekoak ere, Aitor, Oskar, etorri, danak, deitu egin behar zaituztet, banaka, Zer da, hau? Eta etorri ona hemendik, Bere, etorri ona, zeia, horrez da ikusiko ezer. Venga, ia. Bueno, ez dakiku hemen, hasi gara, ez dakik nork irikiko duen, baina etxean zaudezte, no? Bai, ondo. Egingo dugu. Torri, koldo, zuerdia. Bueno, ba, topa egin dezagun, euren ibilbideagatik, eta batez ere, etorkizunagatik. Eskerrik asko da noi, eta badakizu eta horren arte, ez da zer, nola esaten zuen bekadunak, zer egin behar dugu? Ensaio bat egingo dugu, bale, dano batera esango dugu, Ia, bat, bi, ta hiru, orain ba, itxalo bat, eta eskerrik asko guztia. Opako, lomi esker. Ya está. ¡Ay!